Aupa, ondo etorri Joko Ona podcastera. Azken atala da, 3. denboraldiko azkena ja bukatzen ari gara, eta gure sofa politxo hauetan goxo-goxo daude, beti bezala, gure neskak Lorenekan ebiela baitia. Aupa. Kaixo, La Salvador. Kaixo. Kaixo, ongi etorri. Ongi etorri, Azkenera. Ainhoa Vitoria Mondragon. Ze gaiztua zarien. Zelan zauz, Ainhoa? Ez que Oso beti zaten ondo. zu, zelan zauz, zelan zu. Ni oso ondo. Bueno, azkena da, pena pixkatez bai. Bai, pena matoz. Bai. Zuek, ondo, gustora, kejarik bai, denboraldi honetan ondo. Gehiago gure dugula, zu, Hori samar nun, ez dugu nahi bukatzea. Hori da. Hementxe... Entzun bardunak entzun dezala. Hori da. Ez dugu lagura maitu honekin. Bueno, eta azken atalean oso gai garrantzitsua hitz egingo dugu. Azken aldian oso presente duguna eta eskerrak gainera. Lodifobiari buruz hitz egingo dugu, beraz. Kareta eta bagatoz. Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Lorenekan ebilela baitia. June Fernandezi entzunotzan, duela gutxi gainera gurekin egon zan, argaltasunaren diktaduran gaudela. Zuek nola ikuste zuen argaltasunaren diktaduran gaude, bai ez, badakiz zuen erantzuna, baina berretxi. Bai. Ezta. Bai, zenbatetan entzuten du, eske me veo gorda. Izitales moduen loditutea edo pasaliatzune geusik txarrana. Izitales moduen, ez da? Eta ganera, me veo gorda esaten deu edo nork, 15 urtegaz eukidozun gorputzez bakozu. Eta hori bez ezin da espero gaur egun, baina sozietateak hori espero deu. Beti egotea 15 urteko ume argal batek dekon gorputzegaz. Eta holan ezin gara bizi. Bueno, eta gainera dauzkagula kanon batzuk diala oso toksikoak, adibidez, uste dirakurri nula Barbie zala. Barbie panpina, ezingo zan egitan existitu zeren, ezakitan bere aldaken formagatik, ez da existitzen, ez da erreala, ez da gure gorputz osasuntsu bat, eta hala ere indartzen dira eredu hoiek, ez? Bai, eta Iritsi ezin manga bebai txikitatik. bastan da, ez da? Manga barrazketan bebai. Agian lodifobia ez dugu pairatu, violentzia... Nik bai, Zuk bai? Bai, Pairatu duzu. bai. Eta nola sentidu duzu? Bueno, adibidez, nera bezaroan, gogoratzen naiz 14 urtekin revisio mediko bat pasatzen zigutela eskolan, eta hor bai eman zidatela paper bat, hori, peso ideal eta holako mierda guztioik beraien baremoan begiratu zutenean, nik neukan gain sobrepeso ezakit, gain pixua, ezak nola esaten dan. Eta eman zidaten nota bat, eta jartzen zuen, ni orduan kirolaria nintzen, eta ez neukan, ezakit, ja estetikaz aparte, ez naizela ez da sartuko, baina ez neukan inungo handikapik pixuagatik. Eta hor, eman zidaten nota bat jartzen zuna, bueno, zorionez parrein genuen lagunek, eta, bale, baina jartzen zuna, bueno, zure alabak daka hori gain pixua, horregatik patio iristen danean ez du jolasten bere lagunekin, eta jartzen da iskin bat, osea, como, en plan, dauka gain pixua eta gain ez daka lagunik. Osea, hola, jartzen zuen, ohar batean medikuen logoekin, hori. Hori izan zen bat, nahi bat gero kontatuko izuet beste bat, Levis dendan gertatu ditzaedana. Bale. Apunto, gero akorda, Gero galdetu ingotzute. Baiz, gure gonbidatua mentxe da, eta bera aurkeztuko dugu, gure sofara gonbidatuko dugu. Gaurko gaia sakontzeko guretzako erreferentea dan, emakumeak kazetariak ekarri dugu, bera blogerra da, personal shopperra, anuik neurri handietan bereztutako denda sortu zuen, EITB-ko biba zuek saioan ikusiko dozue, astero, Zukal Herrian saioa zuzentzen du, monologoak egiten ditu, bueno, danetik egiten dau, emakume honek, eta oso gustora gauz bera hemen daudelako. Ana Goitia! Ana! Aupa, Ana! Gustora? Ondo, oso gustora. Bai, eskerrik asko Desiten egonaz, zeuekin egoteko hemen. Bai. Eolan, hemen... Goxo, danak ezagunak gainera. Danak ezagunak, Geritza ingo dugu, Bai. Hementxe, gaztearen Hoi, YouTube, Marizun, gainera hemen zaude, expuestora. Bai, gaur Ana Goitia Superkainera. bikoiztuta, hemen, bera, Ana, eta kartel handi batean, Ana Goitiaren argazki tzarra, gero
komentatuko duguna, Katarsi Feminista proiektuari buruz hitz egingo dugulako Andrea Aranbururekin, baina hori geroxeago izango da. Bai. Bale, baina sartu gaztaren YouTubeen eta ikusi benetan zoragarria eta argazkia. Bueno, Ana, lodifobiari buruz, zu aktivista zara, hortan, basabitz, topera, sare sozialetan, eta betiko galdera, baina zuk sufritu duzu lodifobia? Hori, txiki-txiki jaixo nitzanetik, ni handitza jaixo nitzan. Ja, laukilo terdiaz. Da, hortik aurrera nire bizitza izan da dana, handitza zara, loditza zara, eta zu argaldun berzara, zeo zer izateko. Holan izan da nire bizitza, beti. Beti. Egizara niri ez nabela iguala inbeste afekta. Bueno, gero konturatu naz baiet. Ja. Baina oso karakter gogorra daukat, edo ez dakit, eta ez nau iguala inbeste afekta, beti aurreratzen dut. Baina pasadoraz neuria, nioin denporiaz konturatu naz, nik arazoak eukidora zela, janariakin, onbe bai, baina nik ez dut bulimia eukidot, eta nion konturatu naz. On konturatu naz nik zelako arazoa eukidoten. Osa, nik nitzako normala zan, ez? Bota, eta on baino, eske nion naholo ditxasun baten, ni lehen ez neuan, oin neuan, labrden baten, bez? Eta alanda be, lodizan nitzan, ze suposatzen zan, lodizan xatian nitzako ez da eser txarra hortik azitza, ez? On ikasi dut ez dela eser txarra. Baina, klaro, esaten dutzunean, eske lodizan bazara, ez tozu lortuko ezer, ezara izango inor, ez? Eta gero, dietaren kultura hori dagona, ez? Bai. Eske, klaro... Eta moda egala dietan kultura hori. Claro, eske azkenean da, argal, zo zer izateko hemen bizizan, zu argala izan behar zara. Derrigor, izan behar zara argala, estereotipo batzun barruan, holako izan behar zara. Bestela, ezera inor, ez dauko zu eskubideri ganera, ezer izateko. Holan da, Eta orduan, sartzen zara bukle baten, eta esaten duzu, bai, ez? Igual arrazoia dauke, eta ni holako izan behar naz. Erru hori sentitu duzu, ez? Igual, oso maltzurra dan zerbait ikusten dut, dala, lodia zara, txarra da, eta zuk erabakitako zerbait da, Bai. aldozu, ez? Argaldu zinke. Badakizu zerrein. Argaltzeko badakizu zerrein. Nik gauzat izango zuen, nik gauzak erreza ukiko nebazan nire lanian, bai, kasetari moduan, telebistan, argala izango banintzen. Ni beti demostra behar dut, argal batek edo, argal batek dagoena baina asko begezio demostra behar dut. Zenbat emakume argal ikusten duzuz aurkezten telebistan? Zenbat? Lodi, parkatu. Lodi, argalak dana. Lodi, nik eneban, bai, atera kontuak, bum, eta onintzaken jazta. Osa, zenbat, ez da hoz? Ez da. Ixonezkoak bai, emakumeak ez da hoz. Eta hortik azitxaia, zualtzara izan fenomena bat, baina loditza bazara ez dago zerreinik. Hori nago zaten, telebistan nik bizi izan dutena. Ni telebistan aguanta bihar izan dut, nire editore bat, informatibotan, biharrian neuan nintzen informatibotan ezin da, naon erdila neuan orduan, oza, asko behar gala honean, eta etorri zaten endokrino baten telefonoakin. Madre mía. Hogeita, zenbat urte neukazen orduan, 24? Eta hundidu eustan. Baina, Horrengo nian jo nintzen beranat, esan nintzen, baina, zer? Baina nik ez duten txarrerako. Ez que ez da txarrerako, ez que ez dako zukusizorik. Osea, nik un hortan izan zen, baina, ze koño, osea, nik nire biharra ondoitzen badot, zuri ze ardura jatzu, nik zenbat pixaten duten, ez? Zenbat okupaten duten. Osea, jungo da kamaria atzera, ez que ez dakit, ez? Nik nire biharra ondoitzen dut, ez? Esan azu, supergustora zuzela, baina endokrinoen telefonu emonazu. Zer da hori? Hemen hau gauza kontatzeko, ez nire irudia erakusteko. Ni nago informatzeko, ez nire biharra itxeko, eta jazta, ez? Eta gainera esaten da, zer dauka txarra, ez? Lo dizizatiak, klik hori konturatu zinela, ez dakit badau momenturen bat esatosuna, hau zer da, violentzia jasotzen ari naz? Nik uste dut klik hori igual ontxene, konturatu naz. Osa, nik betiz jakin dut ez dagoela ondo hori, eta ez dela normala, baina klik hori esatiana, nik lodizanaz eta bardintzako, eta bestien beste balizot, eta eskubide guztizia daukat, indoto indala urte batzuk. Indala gitxi, ez? Nik blog bat sortu neban, 2008an, eta horrazin nintzen modari buruz, eta azkenean irargazkiak ipintzen, ez? Ego blogo bat neukan. Eta, klaro, hasi nintzen jendian mesua jasotzen, eskerrik asko, eske zeure moduko jentia behar du esan eban, ze pasaten da, klaro, eske, klaro, ni onarte dago zendanak,
diraz, estandar guztien barruan dagozenak ez, eta nik hori dana apurtu itxen dut. Eta konturatzen itan, ostras, venga, kero neukasan bebai komentarizuak alderantziz. Bueno, ¿dónde vas? Si tú estás gorda, ¿qué haces poniendo tus fotos? Se echen dos argazkiak bintxak, la leche. Ta nik segaitxik ezin jo difini argazkirik lodina olako, eta nire albokua galda olako, ez dutza esango zer. Ezin za existitu. Ke ba? Nik ezin jot urten kalera, eske lodina, bitu, beste gunean, Eta ondartzara gutxio, ja. Bueno, ondartzara, mesedes, eta bikinirik ezipini. Ni beste gunean irakurri neban Facebooken edo, hor dago, tela, Eta askoten zen, zetan sartzenaz, baina, que a los famosuen eta olako influencerren horregatkoetara, jente lodilla ez da bela invitaten edo gonbidatzen, eta ez da gila beti, porque ni egon izan ez, baina invitaten, eta iaz egaitxik ez da negoten jende lodilla, ez? Eta jentien komentarizuak irakurtzen eta bate, porque no es sano. Jo, ya estamos. ¿Y tú qué sabes si yo estoy más sana que tú? Ya. O sea, notaki argal bat ni baino osasuntzua odala. O sea, zuk ikusten nazu, eta ja bakizu ni nazela osasuntzua, baina notaki bera, Lore, ni baino. Eta eraman osasun bardia mentala. poltsan odol analiziak edo. Bai. Demostratzeko hori gainera ere, bai. Edo osasun mentala bera, ez? Osasun mentala, zelako importantia dan, ez? Eta zuk pertsona bateri, ja, epaitzen badozu beren gorputza itxek, osasun mentalian kalte itxen zauz. Osa, zeusuz gaizotzen hori pertsonia, Ja. Osa, zuk ez dakixu ni zela nahi osasunez. Argal bateri sekula ez dutzazu epaituko argala dolako da, niri bai. Ose, inoiz ez da epaitu bihar, ez argala, ez altua, ez txikina, ez haitxik, ez? Baina, ez atzea, ni, enazela osasuntxua, beta tomar por saco, eta ganera esango txut gauza bat, ni lodizia nazelako, ez daukat eskubiderik, osea, juteko fiesta batera, jazteko, kalera urteteko, bizitzeko, ez daukat eskubiderik. Claro, es que no es sano. No es sano, tordune, ez noia kalera, ez noia biharrera. Eta etxean geratuko A los fumadores tampoco les invitan, ¿no? Claro, porque no es sano. Claro, no es sano. Y a los ¿Cocainómanos? o sea, nahi dut esan... ¿Y los cocainómanos? Claro, precisamente. Bueno, es que si nos metemos ahí. Es que, orduan, nahi dut esan, ese puntora arte, ez da. Jente asko zoritxarrez etxean geratzen da, Ja. Zoritxarrez etxean geratzen da. Da nik blogakin konturatu nintzen, SMS deitxe ban nire argazkiziak ipintziak. Ze idazte usten, emakumiak, bai, oso identifikatea sentitzen zirinak, eta eskerrik asko ipintziarren zenik, ez naz jazten, ez naz ausartzen dendetara juten, eta zuk ideak emoten azuz, edo erosi aldot, edo euren gurasuak, idatzi, baina karta batzuk, negarrez ni, Egunero jasotzen emazan ez dakizen bat. Edo bikotiak, eskerrik asko itxen zozen laganatik, psikologoak, eskerrik asko itxen zozen, zen lelengua izan nintzen, talia handizetan egin, baina lelengua nahi daben esango dabe. Baina bai Euskal Herrian da, bai Espainia mailan, eta lelengua izan nintzen, inor esan egin. Pero zena, zelako ausarta zara. A ber, ausarta bai. Ze, azkanian, badakizu, zura gana doia, ze begira da guztizeak, zuke, aguanta bihar dozula kreston presinoia, ze, gaur egun ja, hori kurbi, taia handizaga, baina ni hasi nintzanean, ni dios. Osea, inok ez eban eitzen, eta nik aguantan eban, kristonak. Eta eukin eban zan, psikologikamente gonintzan, beia jota bebai, Osea, pentsa, nik ikututa, baina aurrera, ez? Eta, azkenean, gogorra da, hori aguantate, ausarta, ez? Ez da aldatetik, ni ez naz izan berra ausarta lodizan azelako. Osea, ni ez naz ausarta hori argazkizen jotelako. Osea, ni ez naz ausarta aurten nire Instagrameko kontuan atrebidun azelako lehengo aldiz baino jantzizan ipintxen eure burua. Ez naz ausarta horrega, itxik. Zezan beharrezko izen beharko. Ez hori da, ez que ni naz beste pertsona baten moduan, zetxik izan berra ausarta bikinizan ipintxen azelako ondartzan, edo ondartzara noialako. Ez que ya está bien. Ausarta da, kontua da, parkatu, gentia dala naskagarriz ja horretan, ez? Zan da, ipini argazki bate, baino jantzian, eta ana, zelak ausarta zara. Bai, porque aguanta birrixandote edo zer esan abe, ez? Eta lodilla, eta titian dizia paukazuz ganera, ondinoko nik uste tokerra odala, porque es como, que vulgar. Se gaitxita vulgarra titian dizia. Que vulgar. Es que tan nada ukatxarto, o sea, ya está bien, ez? O sea, zilen aldo zupini zu traje de bainoan, argazki bat titian dizia tokozuz da. Ahí va, zer dengoraz, mostu, argazkirako. Es que, zer dengo, hau aguanten, verdad, Bizi guztia da beatonek, amen aguantaten. Koñazo bat iraz. Baina ya, por fin, orgullo sana eurakin.
onarte ez neban zan aguantaten, baina hon esaten dut, ba, hemen dauz, berekutzi, Bai. zer rengot, ba, hombre. ez? Eta hemen podcast honetan emoten dugu, egunero urtetan dugu honek, baina Bai. erreferenteak behar direzela, eta honetan, bai. Eta esan beharrezko izen beharko, dinotzut, bai, eske beharrezko da, referenteak behar dira, ze akauen lodifobia izurrite eta sartunde dekoguna, baina barruen, danok, eta podcast gero eta gehiago dauz, gai honi buruz berbetan diren, gai hau jorratzen dire podcast Bai, askotan, bai. eta nik uste dut, askotan emoten deu, argalak garanok, ez dugu beharrik hau entzuteko, orduen, sobre lo de fobia, bueno, netaz ez dut entzungo zen, Ze, ni ni ez argal naz. nao. Baina danok entzun behar du. Joan Bai. nintzen baten Hori podcast da. batekin, bi pertsona dire, ez nazakoretan izena, eske txarranaz, gero gure baso zango dut imiteko, igual, Vale. deskripzioan. Inzeurien zuzeneko bat, Bilbon, eureke Madrieko guztu direla. Eta joan nintzen ikusten, eta lodifobiari buruz, eta salud mental, eta, ze, karo, akauen medikure zoazenan... Puedo hablar, uste dudala podcasta. Hori izango da. Bai, gustatzen, puedo hablar. Eta medikure zozenan zelan lodizete gaitxik bebaia, Bueno. medikuek, bueno, Hori da. gauza askori buruz iten nire berba, eta inzeurien monologo moduen inzeurien, ezta? Barregarri gonzan. Eta, karo, ni joan nintzen horra, iten zeurien berba, psikologiari buruz eta lodifobiari buruz. Eta joan nintzen horra, argala izen da, eta nazioan psikologera inoz bez. Eta lan da guzti be, pentsanean, ze beharrezko dan, danok entzute hau, horrezan ebizen gauze danak, nik urte noen pentsetan, eske danok entzun behar du hau, ze danok ikasi behar du, eta danok deseraiki behar duguz gauze honetanak, ze eske danok iten dugu min honegaz, edo nori. Norberari be, argala izen da be, min iten zegu. Orduen, Bai. danon, Ez gara norberan... igual violentzia hori ez dugu jaso, baina gu gara lodifobia hori barrenatuta daukegunak, eta ez gara konstiente. Bai. Eta min egiten dugu. Bai, gaina da, konturatu barik, neupe Hori bai, da, Bai. hori da. Neupe bai, eitzen dot, askotan. Osa, broma bat, neure buruari buruz lodi nolako da nifean, zeba. Ja. Osa, a ber, ja barneaz... Ez que danoteko arduria. Konstienteki eitzen dugu zen gauzak. Eta humorea ze garrantzitsua honetan baita, ez? Monologoak iten hasi zara, eta zuretzako igual ez dakit badan modu bat be, iristeko eta igual aktivismoa humoretik eitiena. Haino, guztiz, nigo goratzen dut barre librean monologo eitzeko eskatu ustanian aitzi berra armendiak eta Jon Plazaola nik, ni monologo ez dut inoiz, da nik, berana, monologo bat zara, ez da ustan aitzi berra, ez du zuen gozuk, bai, da, bueno, da zein da, lodifobia, evidentemente, nahi dote horien, ez? Eta horrein eman lehengo bidar, eta horraz, idea batzu neukazan, gero Mirari Martirenak bizkarrezurra justan, zen ez naz gidoi ja, eta gero hortik ez, neure bizitako gauzak ipini ez, eta esan eban, zenbat daukat esateko. Ez que, zenbat daukat esateko horreri buruz, eta zelan jentia konturatzen dan, egin eban monologo hori, eta ez dakizu zenbat jentia etorri jaten esaten, esan zen duzan gauza batzuk, konturatu bez garinak etxen. Jain barneratuta daukaguz, ez garina konturatzen zenbat mineitzen dugun, edo zenbat kaltetzen dugun, ni beti esan dut, osasun mentala daukugun importantien, hau espadau beste dana, ez ondo. Eta ez gara konturatzen, askotan, tontokerizak emoten da benak, edo ja oso barneratuta dauzen gauzakin, zenbat min aldotza honen, ez? Zenbat kalte. Bai, da norberen buruari, ze lehengoen behar dana da, norberen burua, maitxe, soy la hostia, kristona, ez, bueno, bai, ondo bai, baina onartu, ez? Bitu, hau dao, ni hau naz. Eta hau dao, eta nik ez dago zetan aldatu hau. Eta jazta. Eta hortik ja, esan, hau naz, eta nik nahi dotena lortukot hau izan da, nahi zena izan da. Ez? Kirola buruz bebai itzegin nahi dutzu, ze komentatzen zinunez, batzuk esate zabiela, bueno, ez izen beste modu bateko aldozula eta hau eta bestia. Baina gero, Adidasek adibidez, ataratzen dau, kanpaina bat, heteronormatibatik edo, aldenduta dauzen emakumeak kirol arropakin, lodifobia da. Eta loditasuna zabitze saltzen, eta hau ez da ondo, ez da osasuntxua. Zuk kirolakin zer eman dauzu? Ni beti kirola ondo monjate. Ni alperranaz. Ez gauzi hori da. Baina nola sentitzen duzu bestiek, zu kirola itxen zabitzela? Hombre, beti badakizu loditza zara, baina torpia zara, eta zara bila kiroletan punto. Hori da holan, jenti pentsan dut hori ez da holan. Niri kirola beti ondo montxaraz. Hone pixu gehiago katela eta kosta itxen jatela gehiago, bai. Baina, bueno, igual kirolik egin ez da benak urte betian be, kostako jako, ez, korrika itxia. Argal batentzako. Argal batentzako, bai. Bai, nik uste ez dagoela, nik kriston elastizidadi eukidot beti,
nire inguruan egon dizen argala asko baino gehiago, eta baina egisa da estigma hori esaten dozuna, ez? Zuk egunero etxen dozu kirola, zuk egunero zuten zara igeri lekura. Baina utzi dozu kirola itiari horregatik, zer pentsauko da bian? Nik ez dut itxi, evidente. Nik itxi do kirola, alperrana zelako. Baina bai dut ezagutzen jentia, gimnasiora ez dana zuten, ni Bilbon bizi nintzanean, Bilbon bizi izan urte asko, karreria itxen egon nintzanean, eta gimnasio baten egon nintzen, zala, estupenda jo, hori lehenko egunean jo nintzen, lekitxeko txandal bateaz, onarteko kamiseta handi bateaz, ze kirola itxen jo nintzen, lekitxeko frontoian, haulatxo izuten nintzen, nire itxekoaz. Osea, da, klaro, heldu gara, modelito batzuk, da ni neuna zenaz, ganera, ni superkoketia naz, bakixue, goitxi bera pentsaten dut, marri da. Gimnasio de pijo-pijo? Bai, da, neutan nire laguna arantzezat, gorgaten azbizio, oi, ama, gara etorri gara. Jendia bodara bezala. Geixorik enitzan joan, eska utxego goratu naz, pare ba biderzu nitzan, eine ba meine espini fatal, ze tortoli egatu esaten fatal, esaten guzta. Hau ez da nitzako, eta gero aerobik eitzen, da, horre, baina, klaro, osea, gero mutilak be, bai, sobre todo gizonezkuak, lako larreza, eske, niana urreratu bez, klaro. Nire laguna bai, nire laguna urreratzen zirean, oso kirolariza, bera gorputze normatibua. Niana urreratu bez, baina, klaro, dana superkatx, oza, antzuten zirean danak erakusten, da ni junitzen ara kirola itxen. Oza, ze itxen do nik amen. Eskorretarako izin barko zen? Gero nire etxen dozula primeran, bebai. Eta gogoratzen azitxin du, gero beste vuelta bat, da, jo nintzen estupenda izan zen, eskusa perfektua goitxi bera erosteko look oso bat. Baina ez nagan aguanta bez. Baina bai, egizia da, esan nagan, nora etorri naz, ni amene ona, egizia da, eta zelan behitzen zaitxuen bebai. Osa, nora datorrau. Esaten bena, no datorrau. Esta de pueblo, zitzen da bonek amendanian, espirinen, ezin emonda danak, bai. Hainbeste gai dauzket, buruen, erokitela hola lehertu ingo jatela. Sare sozialak aipatu duzu, baina suposatu dut hori, babes hori bai, jasota duzula, violentziare bai. Oin momentu hontan, zer da jasotzen duzuna? Babes gehiago jasotzen duzu? Bai, bitu, aurten gudan, ipini dut, lehenengo ze erakutzi dut neure burua baino jantzizan. Nitzako izan da oso pauso handiza neure buruentzako bebai. Sobertu hau izeten, nik jobitu zemat urte daro jara zen, 14 urte, 15 urte, blojaz eta neure argazkizak igoten eta hori dana, eta taila handizak hori remende, baina zan gauza bat neukana hortxe, ez naz hausartzen, edo ez nahi, eta parte bebai, esaten dutena, ez dagoa zetan urten, ez da? Zenik ikusten eban, ondala urte batzuk haue kurbi moda hau esango dugu, zoritxarrez espero moda bat ez izatea, baina urte banean guzti honek ez, taila handizenak eta ikusten eban zan, emakume asko, ondo, baina egun guztizia sostenutzean, osea, bularrak erakusten egun guztizia, euren horretan, eta horrek egiz esan, emoten da bela puntxa norberen kontuari. Eta esaten da, baina hau ez da kontua, osea, egin nahi dozuna, super ondo iruditzen jat, baina no se trata de eso, osea, no se trata de erakustia gu sexy gaoz denpora goz, gu algara sexiak izan, naiz da lodillak izan. A ber, ondo do, etxia hori, me parece estupendo, baina ez da ni lortu nahi duten helburua. Ulertzen, orduan zan pizkate, ez daukazetan urte nolan, ez nahi hori. Igual hipersexualizatzen. Hori olatz, hipersexualizaten eta esatenean ez, como, las gordas podemos estar buenas, las gordas somos sexys. Pues claro que sí, bai, ederra gaoz, eta sexy ya sabíamos, ¿no? Eta lo sé perfectamente. Baina ez da hori nahi dutena, ez? Azkanean, ez publiko batera, esatezuna, ez. Naturaltasuna. Bai, nire dutena da, bitu olakuna, ez da gaur argazkizan nahi dutipini titiutzean, eta titiutzen ipintxet dut, osea, eta punto. Eta ez da pasaten ezer. Zuki pintxe mozu lore argazki bat bikini jane, traje baino utzi, niñok ez dutu zango ezer, porque no eres vulgar. Osea, holanda. Ez que holanda, jentientzako, eta nik ipintxen badut baita esanean bainen berdot. Bainen berdot ja,
eta nengot, eta urten 3 argazki edo ipini dolaz. Da izan da la hostia. Epe bai entzun behar izan dut. Ez? Bai. Osa, nola, soia, zulo dizaoz, gauza barrizik ez nazu zaten. Bai. Daukat zeluditxizia, daukaraz tipizia kamen, eta kreston tripia, eta zer, ez? Baina gero alderantziz bai. Kreston hori, bueno, gero naskagarri jati zen honek... Bueno. Okerrena hori xe, ez? Gizonezkoak... Hori besta ona, Egun guztizia dauzena, blokear, hori bai, esaten duzuna, ezetan eneban, lehenko unian zen, ez da, eta lan eban, hau argazki ezetan epini dut, ke asko, ez? Egunero kestan, alkadakara, Baina, beste alde batetik ikusi dut, jentiak oso ondo hartun dela, eta pausandi bat izan dela, bai, neure buruaz, eta bai, beste emakume askorentzako, pilo batentzako. Eta handizak ez dizela bulgarrak. Ez. Hori da. Ana referente. Ana referente. Hori hola da. Ana, beste argazki bati buruz hitz egingo dugu, Katarsi feminista proiektuari buruz, eta horretarako Andrea Aranburu gonbidatuko dugu gurera. Andrea. Andrea. Wow, ze gai gorra, ludifobia. Bai. Osea, nire bizitza erabat baldintzatu don gaie da. Bai. Bai. Eta beida nire gorputz igual normatiboa nahiko hurbiltzen dela, edo, bueno, nik ja ez dakize pentsatu nire gorputzen inguru baino txikitatik, eta esparru guztitan. Lanen, etxen, lagunen artean. Pentsa. Eta honez pentsatzen, eta eske ez da normala, zuke argitaratu dezula, bideoklipe eraman nazazuna, eta ez da normala nik negargura sentitzea. Zeratikan, oia, esan nahet, momentu ontako ja dana ikasita izan barko genuen, ez? Bai. Baina, Jende asko esan diten, agara indula Bai, bideoekin. neupe bai. bai. Neupe bai, baina ez behin. Askotan ikusi asko. Osa, asko mugitzen dago, eta egizia, zego esaten duzu. Jaun bihar sana onartuta... Zensuratu egiten dute. Hori da. eske gertatu mesedez. gatzena gainera. Bai, triste. Zentsuran aurkako proiektu batek ekarri zuet. Ari. Katarsi feminista ondo baino beto ezautzen zuena, eta gaine superpolitxea da, zatikan honekin aro berri eta ezberdin hau itxiko deu, jungo zate ulertzen gutxinaka, bale? Honen sortzaia da, Amaia Txabarri. Esan diate... Txabarri da. Txabarri. Ni Txabarri. Zer, ni beren nebia zibilen itzan ikastolan da Txabarri, izan da beti. Eta nik berene esatzen dut, bueno, Amaia bebai, baina, eta nik Txabarri ditu. Txabarri. Ba, egon zari bizu guzti eta txarto esaten. Ja. Barkatu, Txabarri. Nik eta gure ikastola guztik eta... Total, 12 urte da mazkila Katalunian bizitzen, baino 2021 bateko apirilean jarri zon martxan Katarsi feminista izeneko proiektue. Eta, bueno, proiektu honen helburue da berak pixkat uztartu zon atretzoa eta mugimendu feminista zirrara sortzen dizkioten bi gai dielako, eta sortu zon hau oso politxe dana. Eta honen helburue gehien bada behar deuna hausnarketa bideratzea jendea, zarritakokin haustea, ikasgai berrik laraztea, gauza berrik erakustea, gorputz ez normatibok irudikatzea, eta emakumek ahaldunduta erakustea. Beak definitu digu zer dan katarsi, entzun ezagun. Katarsia hiztegietan begiratu ezkero, barne eraldaketa, emozioen garbiketa, zaharberritzea, purifikazio eta askapena da, muturreko esperientzia sakon baten eraginez, eta hori da nik helarazi nahiko nukeena. Mundua diskriminazio, zapalkuntza eta desberdintasunez betea dago, eta gugan eragin handia du. Baina gizarte eraldaketa prozesuan pausuak eman daitezke, ikusgarritasuna emanez eta moldeak hautsiz nik uste. Eta egiten don guzti horrek noski merezi dola. Amaia karak. Eta batez, behakin hitzieteko aukera izan nun, eta nahi esan ziten behantzako garrantzitsuna zala emakumeek ondo eta eroso sentiaraztea. Eta bertan, kameren atzen, parte hartu do, iaia joko honan, talde iguala. Ia ez da, Makiazetik hasita, kameran, zuek badakizu, eta klaro, kameren aurren,
anagoitia, irantzu barela itziarritu nio nintzen beita, iraitzagirre, Olaia Murua, La Furia eta Labito. Zuek eroso sentitzu zineten edo... Bueno, pasada bat. Imaginatzen noa inke bagia esan super deseroso. Bueno, a ver, hau nago esaten kamaren hori. Txarto. Es que, esan da bena alduntze hori, nik hor sentidune ban, nik esaten dutzu, lehengo bidarra etaran eban argazkizak, ni iztarrutzian, holan, bodi bateaz, horri da. Sekula ez totein. Da gitxio ez ezagunen aurrian, ez? Eta dana, ginean emakumiak, ez neban ezagutzen inoz. Amaia bera bakarrik telefonotik berbain ezagutzen eban, ez? Onintza, evidentemente, oninda bizoko ginean elkarraz, baina beste danak, biztaz igual arrasatetik, guk ez genuen koizidu. Ez koiziditu, ez, grabatu. Nietzako dana zirian, barrizak eta, baina zelan zentirua erai eusten, izango banitza moduan, la puta hostia, esaten dana, ez? Tapagarina, ez? Baina, pasada bat izan zen, eta ja bardin, behin hasi eta hasi garen gona batea zetxeko ginean, edo pizkate bat etzen lan, ez? Nahi bozu bai, ez bebarik. Eze bebarik, honin, eze bebarik. Hala, venga, desate onintzatani. Nora etorri gara baina, guk tanari bai ez, guk kontxebe danari izaten dut zau bai ez, eta amengo sol, egisa da. Bizok esaten, ez dauko, kusizori pestauko. Eta gero, super gustora onginean, super ondo etorreako, benetan, izan da, igual nire bizitzan ukioten esperientzi politxenetako bat, ederrenetako bat. Benetan, Osa, bitu ukibado gauzak, baina eske pasada bat izan zen, eta nitzako izan zen beste klik bat, Haino, ez dakizutzako, baina. Bai. Nikolakorik sekula sentitu barik, ez? Sentitzia danak zure alde, danak energia oso positiboa duen, oso polita zan, eta bapatian, zu erdi pelotatan. Bai. Tako izar batzukin, eta... Aleidia, moduen alodiba. Bai. Eta sentitzia hori oso seguru zazela, eta ez zaituela epaitzen, eta ez haitxuela begirada, ez dakit, lizunekin edo inbidiakin behitzen, oso polilla izan zen esperientzia. Eta hemen da, Itziar Bastarrik Aiune bat, eta Susana García, Martínez, barkatu. Susana Martínez, eta Amaia Txabarri, Amaia Alves. Bai, Olaia Murua. Olaia Murua gainera, apuntuta doket, eta lodifobiari buruz hitzaiten gabitz, gabitzela honi buruz hori hitzaiten ez, baina berak esaten dago adibidez, berak violentzia gehiago, sentitu dauela lodia izateagatik emakumea izateagatik, baino. Eta orduan, ze garrantzitsua da nolako proiektu bat itia, eta emakume lodiak empoderatuta ikustia aldunduta, ikaragarria. Nitzako izan zen hori, seguridade hori, ez? Bai. Eta Olaia ikustia adibidez, Olaia Muruaren argazkibak ikusiko dituzte, eta beraz sofa baten diva, eta guapa, eta oso ederra. Amaiaire galdetu diogu, ea bere ustez, nola sentitzu zien emakumeek? Argazkietan ateratzen diren emakumeek oso modu desberdinetan bizi izan dute prozesu guztia. Egia da hasiera batean denak aldunduta etortzen direla, baina bakoitzaren bizipena ezberdina da. Sentimentuak ez dira linealak, orokorrean guztientzat izan da oso esperientzia aberasgarria eta oso ongi pasa dute, baina egia da batzuek alduntza eta arauekin apurtzeko gogoi beraien lotxa, komplexu eta urduritasunekin batera aurre egin dietela. Nik uste dut, hau dela orokorrean errealitatea, ez dugu zertan beti emakumea aldunduak izan behar, ez diogu inori ezer sor, eta ez dugu zertan ezer frogatu behar. Guztizadoz. Razoi dauken. Eta hori esan da jakin erakusketa montatzeko daola, eta saltxeatzeko bere Instagrama, edo zer gauzan berri horren bitartez emango dolako. Ez que gaina esan izan bakarrik bera momentua, Gero argazkizak pasa, eta argazkizak ikusi behar doraz. A ver, ostras, haz ikusten dezan, buah!
tremendo pibon. Osea, es que ondo ikustenaz. Es que niko ikusten dut esan dut. Osea, nitzan izango kapaz ondala urte bi hau etxeko. Da nik ikusten dut eta ganean, hauxe argazkiz esanean, ipintxeko osorik ikusten jaz. Zurik aldet esan zotzun igual, aurpegia bakarrik. Zein nahi dozu hau? Zuero Ez, nahi dut osorik ikustia, ez? Neupe bai, azkanean, zor dana ikusten da, eta hori nahi dut erakustia. Eta argazkiak ikustia gero izan zen, bai, beste puntz bat, esan, eske, klaro baiet, zelan ez dugu bengo, ez? Bueno, gero honek artistak ez da, zeurak hemen hau, baina, bai, gero ikustia argazkiak tolan sentitzia, eta da orgulua zerakutzi igual bikotian azun da ikusi, joder. Edo biharrek, nigoratzen az biharrean neuala, eta kamarak eta hande bertan da, ikusi. Ikusi David, eta joder, goitia, tu! Osea, ez da, da gero arrasatera joan eta aurkezpen egon zanean, eta norbere buruan ikusi, eta goratzen azipinetan, kauen lama. Aina handi, ez da, norbere buruan, zoragarriz izan zen hor. Bai, Horrelako izan da, bai. Aldunduta sentitzeko, baina normaltasun hori erakusteko, bai, ez? Amaiak esaten dagoena. Bai, nik hori izan du, barkatu, lehen izan duguna onartzearen kontua. Onartu, eske nik ez dut esaten, me enkanto, oza, nik neure komplejutak guaraz danotako zen moduan. Kontua da hori, oza, batzutan sentitzen zara, la hostia, bestatutan ez, da eskubide guztizia daukagu danok holan sentitzeko, ez? Ze beti uki berda momentu txarroa, gero obia bat ukitzeko. Onartzea da gauzia, onartzeak ez da nahi esan, dana guzta berzatzunik, eta komplejorik ez daukozunik, da, onartu. Hori dau, hortik aurrera, ja, dana. Eta respetua, bai. Hori da. Norberen burua respeta, zestu respetaten. Eta gainerakoena. Bai, bueno, sobre todo gainerakoena. Hori asko falta da, bai. Andrea, eskerrik asko. Izitzeko superpolitxo geratu da, bai, eske, hasikeran esan dugu bat olatzek eta jenteak etzako da, gure huiak. Zun sentiu zinen supereroso lebizen be bai, ez da, zer? Bai, bueno, esamarruna da hori, osasuntxua ez dena, dala sistema hau, eta dauden neurriak, markek erabiltzen dituzten neurriak, diala, hori, duela gutxi gertatu zitzaidan, kulero batzuk erostea jo nintzen, hartu nun L neurria, etxera iritsi nintzen, ze, bueno, ez dago aukera beti kulurak probatzeko eta, etxera iritsi nintzen eta txikia gatziztezkian. Eskaldatu indire, Eta, klaro, esan nun, vale, orain L txikia, bueno, pues, gero kejatuko dira trastornoak daudela elikaduran, komplejoak, eta, sistema guzti bat dago hori babesten duen, orduan, hori aldatzen ez den arte, bueno, telebisen, más de lo mismo, unintzara bertara, esan ziatelako garantia emate zutela, nazkatutan egon galtzak puskatzeakin. Eta esate zuten garantia berezia emate zutela, zagize, ez zitzaizuela puskatzen, eta puskatzen bat ez ditzun, como aldatzen zituela, eta gizer. Orduan, nik erosen ditun batzuk, eta igual hilabete batera, oso gutxira, puskatu intzitzaizkian hemendikan. Nori beti hortitxarik Junintzan dendara, eta beratu zian hola, zian, hombre, pues es que con esos muslos que quieres. Zer? Hori ez hau zuen inozente txarai. Eta, claro, gehatu nintzen hola, flipatuta, petxetun zer reklamazio horri askatuko diot. Ze esan bar diot pertsona honi. Osea, oain nere errua da, zure bakeroak puskatzea nere izar hauek, jode, kuidau. Eta zeuken mondozu ganera garanti hori? Osea, bai pini, iztar argalat aukezen entzako da. Iztar rodillat aukezen da, ez. Osea, eske, benetan, holan egizia da. Leku asko. Asko ikasteko eta hori zan izan. Hausun hartzeko ere bai. Mila eskerrolatz, eskerrik asko, Andrea. Amaitxu dugu. Luzatzen gare. Benetan. Desente luzatu gara. A ver, bezina amaitxu podcast. Hone joan berdiraz gehiago. Hone jarraitxu berdau. Lodifobia bat, 2, 3, lau. Bai. Geratu jaku izateko, bueno. Lodifobia 2 eta 3 eta 4 ingo ditugu. Ana, mila eskerrik asko. Ba, super gustora honaz. Benetan, bihar politxetzen dozu. Igualmente. Lore, eskerrik asko. Ainhoa, eskerrik asko. Agur da, noi, egia da. Hemen abil gero arte, baina ez. Ondo pasa eta ia egoteko aukerari daukegon. Eskerrik asko Itziar Bastarrikari, June Baonzari eta Susana Martinezi. Martin.
Esan bere enpresa. Susana, Ondo amaitxutea. Susana, baina Gero eta zu da. perro. Beste demoraldi baten berda, ja ondo esateko abizena. Ama, bueno. Eta gainerako ebe bai, Xordi, zuri bebe bai. Eider, Edurne, eta Inoari. Eta zoi da noi, mila esker hortxe goteatik, eta ia bueltatzeko kera daukegun. Hola xa amaituen bida podcasta, Mosube. Hola xa amaituen. Agur.